Cuba Información. No me digan más mentiroso, no me digan más. Duela egun batzuk, El País egunkari Espainiarrak esan zuen, Habana Zaharra, Kubako hiriburuko gune historikoa, nazioarteko lankidetzari esker zahar berritzen ari direla. Gainera, zenbateko zehatz bat eman zuen aditzera. Azken urteotan, Kubako hiriburuko eraikuntzen erena nazioarteko lankidetzari esker zahar berritu da. Gezur borobila da. Patricia Rodríguez Alomak, Habana Zaharraren zahar berritze integralerako plan nagusiaren zuzendariak, ondokoa azaldu zuen Kuba Informazionerako elkarrizketa batean. Ha habido cooperación internacional, pero la cooperación... Nazioarteko lankidetza egon egonda, eta asko eskertzen da. Proiektuak biderkatzeko aukera ematen baitu, arlo sozialean batez ere. Arlo horretan eragiten du eta bereziki. Baina proportzioan 10%-ekoa da. Lan batera bideratzen diren baliabideen 10%-a lankidetzatik etortzen dira. Eta gainerako 80%-a, Kubak jartzen du bere enpresa sistemaren bitartez. Baliabideak diru libreki bihurgarrian eman da. Vivian Cabrera Pérez adituaren La Cooperación Internacional para el Desarrollo en Cuba izeneko ikerketan, kopuru zehatzagoak aurki ditzakegu. Nazioarteko lankidetzak funts horien 9% ematen dio Habana Zaharrari. Eta gainerakoa, 81%, Kubako estatuak hartzen du bere gain. Azken 100 horren sarrera nagusia, 79%, titulartasun publikokoa izan, eta Habanako historialariaren bulegoaren mendeko Abaguanez enpresa turistikoaren hotel, kafetegi eta denden diru sarreretatik etortzen da. Biztan denez, Prisa taldearen egunkariaren helburua ez da Habana Zaharraren zahar berritze prozesuaren berri ematea. El País egunkariko erredakzioaren planetan ez dago azaltzea, zahar berritzea higiezin espekulaziorik eta privatizaziorik gabeko enpresa sistema nazional eta publikoaren bidez finantzatzen dela. Kazetak bestelako helburua du. Iritzi publikoari mezu neokoloniala saldu nahi dio. Kubak, nazioarteko lankidetzarekiko ustezko menpekotasuna du. Hala ere, lankidetza hori, ezohikoa izateaz gain, gero eta baldintzatuago dago.